Aizu, badakizu aurren eskubidei buruzko hitzarmenean, umeok eta nerabeok ditugun eskubide guztiak agertzen direla? Bai, eta gure eskubideen protagonistak garela. Guk badakigu zeintzuk diren, eta zuk ezagutzen aldituzu? Eskubidea dugu drogen erabilera aukerretik babestuak izateko, eta droga ekoizten edo trafikatzen ez erabiliak izateko. Sexu esplotaziotik eta sexu abusoetatik babestuak izateko eskubidea dugu, prostituzioa eta gu jarduera pornografikoetan erabiltzea barne irela. Agintariek galarazi egin behar dute gu baitzea, saltzea edo edonolako esplotazioaren biktima izatea. Eta abuso horien biktimak bagara, behar ditugu laguntza guztiak jasotzeko eskubidea dugu, egin diguten kaltea sendatu ahal izateko.